I really believe in the small changes, and I believe in the revolutionary becoming. Zibarratu behar dena da gaur bezalako topaketa hauetan sareak erekitzen direla, basoazen agenda ezagutzen, zenbait ahotsei aurpegia jartzen diozula. Sumando estos esfuerzos paz y desarrollo, creo que se puede lograr una transformación social. It's very effective way to communicate, effective way to network, to deal with humanitarian issues in the right way. Y creo que la contribución de las instituciones de desarrollo son claves para el desarrollo de nuestras sociedades en paz. I have enjoyed the meeting. I mean, it was for me a great opportunity to learn new things. Beti ez da ezagutzen munduan asaltzen dira arazo guztiak. Eta topaketa hau beste gauzen artean ezagutu ahal izan dute munduko arazo errealak. Nola pasatzen diren momentu konkretutan. Pero pues da mucho gusto, ¿no? Ver otra forma de contar realidades muy duras, casi insuperables y con mucha positividad realista, ¿no? Beharrezkoa daukagu gure artean jakitea, ikastea, etengabean egotea ikasten eta partidu hartzea olako gauzengatik. Tant qu'il y aura des discriminations de ce genre-là, des discriminations d'État, une sorte d'apartheid anti-homosexuel, il n'y aura pas de développement. Parce que d'abord, la discrimination, ça conduit à la guerre. Pensez au Rwanda. La discrimination, ça conduit à ce qui s'est passé en Afrique du Sud avant Mandela. Most important thing is that individuals will change. When the communities and citizens and individuals change, they can change reality.